legealdi hontan hasi eta haratagoko hurrengo legealdietarako ere norabidea markatu duten lan batzuk ditugula. Lehen aipatu dut energia eta mugikortasun plana eta burujabetzak, hiru horiek arnas luzeko proiektuak dira eta oso importanteak batez ere transizio ekosozialean gaudelako, klima larrialdi batean, eta horrek eskatzen du plan bat edukitzea arlo desberdinetan, baita mendian ere bai, eta horre bagabiltza lanean. Orduan, arnas luzeko plan horiek jarriko nituzke mahai gainean, eta gero bestetik nik asko baloratzen ditut egin ditugu parte hartze prozesuak. Nagusiki promozio berriei begirakoak, bai Arragoan oso jendetsua izan zen, eta oso ekarpen interesgarriak eta oso aberatsa izan zen uste dut udalarentzat eta herritarrentzat bai. Eta Elizalden ere ikastola inguru, Tolaita inguru hortako lur hortan egingo dena ere, promotoreak hasiera baten ekarri zuenetik eta gero parte hartze prozesuan ondorioz garatzera doanera alde handia dago. Eta nik hori ja lorpen bezala hartzen dut. Eta ez gurea bakarrik, guk ere uste reakzionatu genula ondo, baina gero herritarren parte hartzeak ekarri duena. Eta egia da, lortu dugula, besterik gabe, etxe bizitza multzo bat izatera zijoan leku bat, auzo izaera eukiko du leku bat izatera pasatzea. Eta hor ikuspegi feminista txertatu da, leku seguruak, auzo seguru bat izatea nahi dugu, bizitza eukiko dula, oso leku estrategikoan dago, eta uste dut oso, emaitza txukuna atea dela, naiz, legealdi honen bukaeran ez dugun eraikia ikusiko. Baina, guk gure hazia jarri izango dugu.